Ohikoa duten bezalaxe, Nionen egin dute Txapeldun Ligako kanporaketen zozketa. Eta beti bezala, Gianni Infantino, UEFako idazkari nagusiak gidatu du ekitaldia. Orain ikusiko dituzue zozketaren emaitza horiek. Malagak Borussia Dortmund Bundesligako Txapeldunaren kontra jokatuko du. Real Madridi denek nahi zuten aurkari egokitu zaio Galatasaray zozketako talderik samurrena. Paris Saint-Germainek eta Barsak jokatuko duten kanporaketak ederra izateko osagaiak ditu, eta zer esanik ez, aipatutako Bayerrek eta Jubek elkarren kontra jokatuko dutena. Joaneko partiduak apirilaren 2 eta 3 dira. Bayern Munich Juventus Europako bitxapeldun duela 4 denboraldi partida erabakigarria jokatu zuten Turinen, zirt edo zart. Bayernek 1 eta 4 irabazi zuen eta biankonerien gainbehera hasi zen orduan. Oraingo honetan indartsu datoz 2-2, lider sendoak Bundesligan eta kaltsioan. Javi Martinezek ez du joaneko partida jokatuko. Paris Saint-Germain, Barcelona, izen propioz betetako lehia, Zlatan Ibrahimovic ororen gainetik. Suediarrak ordea ez du joaneko partida jokatuko Printzen parkean, ura ere zigortuta baitago. Camp Nou itzuliko da beraz. PSG diruz eraikitako izarren galeria da. Frantziako liga aspaldiko partez irabazteko balioko diola ematen du. Valentzian partida bikaina jokatu zuten final zortzirenetan, talde sena eta kontraraso zorrotza erakutsi zuten orduko hartan, Labetzi eta Lucas Moura aiztoekin. Glamour handiko kanporaketa. Real Madrid honik atera da itxura batean, denek nahi zuten Galatasaray eta zuriei egokitu zaie, lehen partida Santiago Bernabeun, Turkiarrek eraldatuta ekin diote kanporaketen faseari, Wesley Sneijder eta Didier Drogbaren fitxaketekin. Malaga Borussia Dortmund, joko aldetik kanporaketarik erakargarriena, estilo gogoangarria dute bi horiek. Malagak zur eta lur utzi du mundu guztia lehiaketa honetan, eta Dortmund ez da ustekabekoa, txapelketan oso urrun iristeko baliabideak ditu. Ikuskizun bikaina eskainiko dute talde horiek.